Otsailaren 4an profesionaleko taldearen aurkezpena egin zen Letretako Jolean. Otsailaren 6an konzentrazioa burutu zen Farmaziako fakultatean aurreko urteko ikasle grebaren inguruan informatzeagatik bi ikasle zigortuak izan dira. Otsailean zehar euskara taldeak kanpaina bat abiarazi du. Ikasle abertzaleak, emakume taldeak, naturarekin bat, euskara taldeak eta arabak erreformei erantzuteko jekialdia plataforma sortu genuen, eta otsailaren 9an aurkezpen prentsaurrekoa eman genuen. Otsailaren 26ko mobilizazio egunari begira, jekialdiak hitzaldi ezberdinak eman ditu, genero zapalkuntza hezkuntzan, nazio hizkuntza zapalkuntzan eta klase zapalkuntzaren inguruan esate batera. Otsailak 13, torturen aurkako nazioarteko eguna izanik, salaketa ezberdinak burutu ziren kanposan. Martxoak 5ko jaialdiari begira, emakume taldeak ekintza ezberdinak egin ditu hilabete honetan zehar. Azken asteazkenero bezala, ikasle presoi elkartasuna helarazi zitzaien kanposan. Otsailaren 26an, jekialdiak dituzten manifestazio egin zen. Urtetan izan dugun manifestazio jendetsuena izan zen 2000 pertsona inguruk parte hartu.